Garaz, ziko ahteiak ustu dira, ahdi joan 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 joan. Leire, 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 hau ez dakana dube. Ah, baxe. Eta segira joango, Garaz ziko da zetxean. Ebe, Hernandorena bertxosarik eta jokatuko da gau hemen. Eta hiru kanporaketa izanen dira, lehena hemen Garaziko gaztetxean, bigarrena atajatzen, eta hirugarrena Itxasun, eta azkena beraz finala Baionan. Ados, eta... Begira behide, bost antima! Ekarrekar, jaupan dira bukatu da, baina beharko bote gaztetxekoek. Hame, Garaziko gaztetxea behela? Bai, aurten ireki dute. Bo, Garaziko gaztetxe aspalitik ikustitzena, etzutena zen egoitza, inguruko leku batzutan eta egiten zituzten gau aldia, baina bai, haiena dute. Ados, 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 megozen agilatz. Ados. Ze egine behar? Hau da beraz, bertxutan saioa! Eta bai! Hemen dikaitzina, segituko dugu Hernandorena sariak eta guztia, topatun. Eta bideo desuekinak eginez. Bo, mehaz gaiten beraz. Nog dira gauko bertxulariak. Zak izkizu nogzu dire? Ez. Nahituzu jakin? Bai, bai, bota, bota! Ebe, bota! Aitor Bizkajan, Abadinoko makajan dien aiduri balin badore, sekretu bat, poeta da. Koldo gezuraga, gehnikaja, antzerkian ez zuten onartu eta bertsolari izatea erabaki zuen. Maide Jajegi, leku guztietara modlagajia, edozein lekutan loiten du eta kasu, katuei ere janari arapurtu diezaieke. Peru Abajategi, kasi Gipuzkoan den aramaixotaja, Bizkaitak ez hitz egiten du, horregatik joan da Gasteizera bere arabaktasuna frogatzeko. Salai Jobles, zuzenbideko ikaslea, Barainaindik Garazirako bihurguneetan zorabiatuta etorri da. Aratzi Gartzabal edo Potxo lagunentzat. Gabiriko alde zarrean gelditu da poteatzen. Horregatik berandu iritsi da argazkira. Begia, ez da txaka? Ona, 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 bai, bai. Bo, bo. Boazen saioa. Boazen ikustera ze jaiten duten bestek, entzule. Publiko horren gana. Ona. Ea gaizien kalkulatzeko zenbat aldiz ezan den Katalunia hitza gaurko saioan. Kataluniaren irria. Kataluniatik dator. Gaur Kataluniak Espainiari. Katalunian zaudete. Kataluniako herritarra naiz. Katalunian egina zuten. Ordua joan behar dut Kataluniara. Saio, dan askotan joan gara. Eta zure ze bertxota zira ahoen senditzen orain? Bota ez duten bertxo horrega sentitzen azarroan. Barnean gelitu da? Barnean, oso barnean. Gehiegi maite zinuen? Gehiegi. Zuretzat bakarrik? Hain zen niretzako ez dudala bota. Oh, ze nahiago duzu izan, Shakur bat edo Marine Le Pen? Txakurra, baina lauanketan dabilena. Baina nik aginekin besotik eltzean enaugurako geio ark ni ark bere etxean
Zurekin ondo jaten dut zure eltzean, ta saldu gura nauzu gaur interesean. Ze hartzai klase zara txakurrik ezean. Hartzai eskasa naiz bai, ta ez oso zurra, neri ere ematen dit kontuak beldurra. Lastantxo bat buruan, hauxe da agurra. Denok jasotzen dugu, batzutan egurra. Bizitza hau delako, zu bezain txakurra. Nunago zehlajetan oñatiko hartzaina. galdera simple bat, publikoko kide bezala. Normala da, bertsolari batek ez jakitea nor den Niko Etxart? Normala ez, baina, bueno, erreala bai. Osalai, izan gira, Euskal Egi ez. Zuk ere ez dakizu antza tipoa nor den. Beraz ezingo zaitut lagundu nabarmen. Pista bat emaidazu, jarri zazu orden. Dirudien ez tipoa musikaria zen. Bueno, ez dago klaru, final biziri. Nik orain indut, baina beraz dut nahi ikik. Musiko asko esan nitzake orainik. Ba izenak esaten astaitez jadanik. Anari urdangari enfer ordorika. Segitzazu hortikan zuzuzen zabiltza. Niko Etxart. Niko Etxart izan da Jose ona naiz. Zubiakin duzu kasi, kasi nik baino ne. Zuen tatzen izan da bertsulari oberena edo... Koldo? Aratz, entzat. Birgin aratz. Ja. Gizon handi bat, atera ez daba. Lasaituz nindoan jada, esan dit neska polita zara. Nire gustukoa zara, bi aldiz ere ez dut pentsatu. Ta kriston ukabilkada eman diot ta segidan egin. Etxera rapala, etxeraino arrapala da. Haunigatik ez soik baita ere, besteengatik izan da. Lehenik esan dut ama obeda, asten bazara esertzen. Zeren egia esango dizut, badaukat aski seme zen.
jakintzazula mutilek naute bekaldean umeltzen. Naizta kopetan ja hasi zaidan izerdi pila bat heltzen. Lehendik dena bazenekien horren besterako etzen. Zenbat ardiko hartzain azirazu? Ba, ez da gaitz. Ba, dituzu ere muak? Bai. Bai, bako. Landa zabalak? Bai, hori da. Baina ardirik ez. Igual fango naiz hartzain eskolara. Planona. Ados. Planteatu. Bai. Gaur mezu subliminal gehiegi izan dira. Bai, ez da. Bai. Bai. Fango naiz. GPS-a jarri eta bixi-bixi piloto Maider zihon emengo nagusi. Bi aukera dauzkagu esplikatzen utzi, ardik zapaldu edo berandu ibizi. Berandu hasiko da gazte sariketa, baina oraindik nago umorez beteta. Eta txiste bat daukat buruan gordeta, ardi bilin adin ardiak daudeta. Ni bitzik maitatut bakarlari lana upeneko zaintzen aratzeko upeneko egin duarik. Upeneko militantea ala izan naiz urtetan, ta arro-arro ateratzen un ia leku guztietan. Eta barzinai bota zioten, ta tapa eman kopetan. Eta gaur ala ikusi deta, alaxe esan dit bertan. Zu ere araz barruan zeunden, ustelkeri guztietan. Larai, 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 ustelkeri guztietan. Baten baten zat izan liteke, dudagabe ez beharra. Mitin batean lasai egonda, merengez bete kaskarra. Gainera etzan pastel txikia, borobila zan eharra. Bueno, konsola beharko dugu, taltxatu atzamarra. Barrun harririk ez baldin badu, pastela ez da intxarra. Larai, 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 pastela ez da intxarra. Beraz, Gabiri tio, txapelketea nola pasada? Earkia. Bai? Bai, bai. Ta zeira bazi duzu, zein izan da zure sariea? Kartoiea. Ta zeira txatzen magnean? Uf, ena izakortatzen, kanpon dago. Zut, dela garaziko gaztetxaren eguneko sari bat, bazkariak egin kontzertu bat, egin nuke? Dotorea. Dotorea, ea. Ginen zirea? Ez dakit, ez dakit, a ber. Ta bestenaz, gustura zure saioarekin? Bai, bueno, hobetzeko hori ongo da, baina bai, saio ona. Bai, dano guzti dut ondo indeula. Dano gindeula ondo, bai. Gerzira, Baionako? Bai. Ado, sebe, hango aitatuko zaitugu. Ejazu ze pentsatu duzun saioaz? Zerre poitazen. Bai? Bai, bai. Gustatu zira? Ados. Bai. Untsa, untsa. Zerre behitazen. Ados. Beantu iziniz. Beantu iziniz. Ah. Ez da grabe, ez da grabe. Bukaeran da oberena beti. Jakizue nire gurasoak dira, furgoneta baten jaben.
Ta koldotani hartu gaituzte, ara maion nahiko grabe. Aitorta Maider ere batuaz, zarautzen bada espadare. Zaio hauetzen posible izango jakintzue. Dio gabe, zaio hauetzen posible izango jakintzue. Dio gabe. Behin ekar, behin batekin etorri eta ba ingurukoak ekarri. Mendik aitzina, ez baduzu autorik badakizuen hori deitu. Na? Ah! Publiko espeziala da, ere? Baina hon hilu. Bo, eta hola bukatzen dugu beraz gaurkoan? Bai, bukatu da, Hernandorena lehen kanporaketa hau garazin, eta eldutena prefostan izanen da atajatzen, elduten ostiralean. Joan entzira? Prefostan! Aio! Fite arte! Nunbait gustatu egin zaizue, horrek esaten dutena. Nere izena entzun dut eta ez dite sortu nei pena. Saio politia egingo gendun bi orduetan barrena. Seirok batera aritu gera aurrera terazkemena. Publikoari gustatzea da daun saririk onena. Publikoari gustatzea da, dagon sari.